Agurterdi Euskal Telebistaren ikusentzule guztiok, aurtengo 2014 urtea amaitu baino lehen, Endesaligak 3 jardunaldi izango ditu. Gaur 12. jokoan eta koparako lehia 5 lekutan bereziki kokatuta izango dugu. Murtzian batetik, Valentzian bestetik, Madrilen, Zaragozan eta baita Badalonan ere. Badalonan 4. eta 5. sailkatua aurrez aurre, partida haue zuzenean eskaintzeko moduan izango gara, eta esan beharra dago 3 euskal taldeak gaurko jardunaldian etxetik kanpora ia ordu berean. Izan ere Murtzian hariko da Laborale Baskonia 12:30 hasiko den partida, eta ordu bete beranduago Tenerifen jokatuko duena Gipuzkoa Basket izango da, baina genioen bezala gure harreta lehenengo kate honetan behintzat Badalonako Juventut eta Bilbao Basketen arteko partida izango da. 12. jardunaldian dagoeneko neurketa bat jokatua da. Atzo Montakite Fuenlabradak 80 eta 74 irabazi zion Bruxa Dorri, beraz 3. garaipena dagoeneko Marilgo taldeak, eta atzo gainera jazkera bereziarekin Panko berriro nagusi, 37 puntuko balorazioa, eta ematen du balorazio horrekin jardunaliko joklaria izateko bidean dela Harrisburgeko Mutila. Bulto, Martínez, Fernández eta Diez izango dira epaiak Badalonan, 4. eta 5. sailkatuak aurrez aurre, 8 garaipenekin bi taldeak, eta gainera sensazio honekin iritsiko dira neurketa honetara. Jose Araldalo, eguerdion. Eguerdion, iturriko, teguzuntile guzti. Sensazio honak izan ere, denboraldi hasieran, ez Juventut, ez Bilbao Basket ere, aingoian egongo zirenek 12 jardunaldi jokatu ostean, ez duen inork espero. Inor gutxi espero genuen, ez, baino ikusten ari geran nolako denboraldia ari diran betetzen, bai batzuk eta bai besteak, eta gaur borroka latza izan ondoren, badirudi, ez, 9 garaipena lortzen duen taldeak, eskura izango duela, ez, koparako sailkapena, eta horregatik dauka hainbesteko garrantzia gaurko partida. Josean, horretaz gain, Juventutek 4 garaipen jarraian daramatza, eta Bilbao Basketek sekulako partida jokatzetik Real Madrilen aurka. Dudari gabe, astea bientzat biribila izan da? Bai, nola izaten diren gauzak, ez? Orain dela 2 aste asko sufritu zuen Donostik Bilbao Basketek, eta gero, handikan 7 egunera, Juventutek ere, ia eskuartean zeukan garaipena, ia oparitxo bat egiteko moduan izan zen, ez, GBZ-eri, baina begira, garaipena lortu ondoren, hemen daude, biak ala biak, koparako sailkapenaren bila. Eta Badalonako arrobitik irtendako 10 joklari eta teknikari izango ditu besteak beste partida honek. Izan ere, Juventuten, hor hasitako hainbat joklari daude espairik gabe, eta baita Bilbao Basketen ere. Hoien artean Munbru behar bada esperientzia gehien daukana, txistua jaso ditu, txaloa berriz Raul Lopezek, txistuak Marko Todorovicek, eta txaloak Babaila eta Bios Williamsek, baita Sito Alonsok ere. Bueno, Juventuten fama urte oso datuta dago. Hirukoak jaurti, baina ez du hori soilik egiten. Izan ere baditu jokoa orekatzeko beste bat baliabide, eta hoien artean behar bada suton da zaindu beharreko gizona. Bilbao Basketen bestalde, eta gaur esan behar dago, Salva Maldonadok 249 garaipen die daramatzan ez Endesaligan, badoka zerbait jokoan. 9 garaipen esan ditu estila nahiko izango kopara sartzeko. Beraz, Maldonadori zo eginezkero, bai Bilbao Basketek eta baita Juventute beste 2 garaipen behar dituzte. Are eta garrantzi gehiago beraz gaurko neurketak. Bueno, gaur bat garaipen bat izango du, ez? 9 garaipenekin agian nahiko zaila izango da ikusita zenbat ari galtzen bekaldean. Baino gaurko partida irabazten duenak, nik uste eta aurrera pauso galanta eman da izango duela. Bor, Herbel, Munbru, Marko Todorovic eta Kino Kolomekin hasi du norgehiagoka Sito Alonso gogoan izan Dairis Bertansek aurreko igandean min hartu zuela lehen zatiaren ondarrean, eta gaur ez dago jokatzeko. Arazo fisikoak ez desagertu espadira ere, tira, hori da albisteri txarrena, beste guztia jokatzeko moduan ditu Sito Alonsok eta Badalonako taldean berriz, denak ditu jokatzeko moduan Salva Maldonadok. Lehenengo erasoan Bilbotarrak, eta horre baloia betik ezin gora igoz, presioa ondo egin dazukan Juventuten defentsak. Bai, berriz ere ondo defentsan oso zuzen, eta hor Todorovicek uste zuen, bere oinean ez zuela jo baloia, baina bulto epailean nahiko gertu zegoen, eta adierazi dio, beharena izan dela, eta garbi gaina. Kirsei baloiarekin gora Zabanerekin jokatu nahian, baina egoera hori ondo zainduta zeukan Marko Todorovicek. Olon, punturik sartu Real Madrilen aurka, ze partida puska bete zuen. Beko zutoinean ondo jokatu du Munbruk, eta RS gainditu du Zutonen defentsa. Zabane, 36 urterekin, beste urte betez ari da Endesaligan. Bigarren denboraldian Juventuten, eta lehenengo falta etorri da
jokaldi honetan. Esan beharra dago, Juventud egiten ari den lanarekin, Badalonako jauregi olimpikoko armaiak betetzen ari dira pixkanaka, eta hori dudari gabe albistuena da, ze izan ditu 3-4 urte utxune nabaria zeudenagan, Bai, baina badirudi, berriz ere alaitasuna berreskuratu duela, hor armaietan ikusita gainaz nolako jokoa eskaintzen duen aurten Juventutek aukera badauketela disfrutatzeko, hiruko marratikan, jokaldi azkarrak, transizioan, bildurri gabe, eta begira, nolako jokoa eskaini ondoren zenbat garaipen lortzen ari da. Munbruren labiziko 2 puntuekin, markagailua dagoen bezala dago, huts eta 2 Bilbao Basket aurretik, hemen lortu zuen kantxa honetan, Endesa Ligako lehenengo garaipena 2009an, txetik kanpora etorri behar izan zuen. Maletek atzera, Ventura, baloia bera, zain zegoen Marko Todorovic txapela ipintzeko, errebotea Zutonek hartu, eta hortxe da lehenengo hiruko alegina, denbora gainan zeukane Maletek, eta Maletekin kontuz bea da, jaurtik eta gehien egiten duen talde honetan, eta estadistika edo portzentaiak ez ditu txarrak izaten. Kurioso da, baina Endesa Ligan beste norbait ere gehituko zaio aurki, baina 2 antolatzaile atzerritarrak ditu Juventutek. Gorda berriz ere Malet, bitan pentsatu gabe, eta bitik huts oraingoz, azte huts egin duen gerora Zutonek, eta falta Borgena da. Venturak hartu du erasoko errebotea, eta hortan Juventut ere zaindu beharko du Bilbao Basketen defentsak. Ze erasoko errebotera jotzeko joera izugarria dute. Salva Maldonadorenek. Bai, eta ez hori bakarrik, hirukoak hain azkar egin ondoren, erreboteak ez dira hain errez kudeatzen, errebote luzeak izaten dira, ondo espaldima zaude kokatuta aukerak izaten du, erasotzaileak kargatzeko ondo eta erreboteak harrapatzen. Josean, hala ere, hirukoak jaurti eta jaurtiari da urten Juventut, baina hori ere iaz egindako taldea da. Eta etzen, aldaketa batzu bat zuen, Txurna eta zeintzan bestea, biak alabiak jaurtitzaia zirenak ez daude aurten. Baina sistema berarekin eta filosofia berarekin jarraitu du. Antolatzaileak porzentai hobeak lortzen ari dira, bai Jana eta bai Malet. Eta horrek ere beste aukera batzuk sortzen ditu, eta Zutonek ere errebote asko lortzen ditu erasoan, eta borroka latza egiten du barrokala. Soldarko orain Juventud, Tirsaik onde utzi dio Munbruri lehenik, eta gero urratsak egin ditu Venturak, baloia kontrolpean zeukanean. 2 minutu eskaz partidua zirenetik, eta uste dut gogor doala, Badirudi defensak oso gogorrak izango direla, gaurko partidan jakitun dira bi entrenatzaileak eta bi talde hauek, zenbateko garrantzia daukan gaurko partida. Bigarren minutura bidean, Kolonek ondo ikusi du Borgen sarrera, lastima geroz, Zabane gainan zeukan suediarrak, eta ezin jokaldia bukatu. Markagailuan berdinketa, momentu Salva Maldonado hor eserita, eta Sito Alonso zutik. Malet. Kanpora dator Ventura, hortxe da pasea, hor desoreka txikiba badago, ze Ventura bor baino luzeagoa da, baina hori askotan gertatzen ari zaio Bilbao Basketi. Zabane, barruan Todorovicen aurren eta orain falta eta balio saskiraketak. Ondo eutxita zeukalakoan, kontaktu egonda eta lehenengo falta, baina gainera zigorra jaso du Bilbao Basketek. Marko Todorovicek hain justu ere. Hor geldiezina da, Zitafa Zabanek hartzen badio aurrea, sarritan Todorovici asko sufritu beharko du, Marko Todorovicek, eta hemen ikusi dugu zerrez mugitzen da, bizkarrez joko ona daukan eta ze indartsua den. Gehigarrian ez du, asmatu, Dakarrekoak, 4-2, lehen aldiz aurreti da biak Juventud. Todorovic ondo leku hartuta, hor bukatu behar zuen jokaldia, eta bada zain zegoenea falta jasotzen zuen. Nola nahi ere, 2 puntu gora. Ondo babestu du, bizkarrarekin, gorpuzarekin, geho aurpegian aurretik atera du baloia, ez txapelarik jasotzeko, eta oso ondo moldatu da hor Todorovic. Gura ere, Juventuten hasitakoa, aspaldi, Barcelona egin aurretik, Kolon, atzera egin du. Gelitu egin da Munbru, baina Kirsaren etorrea ikusita ez da jaurtik eta egitera ausartu. Sistema agindu doaneko Kolomek, 2 pivotak kanpora irten dira. Dauka zirrikitu handirik eta falta egin beharrean Ventura. Ondo behartutako falta. Bai, bikain, hor 2-bateko defensa egin ondoren, zirrikitu aurkitu du, bizkarretikan aldatu, teknikoki oso fina, ikusi dugu hor Kino Kolon. Eta falta on bat lortu du. Andorrara joango zelakoan, haranun bukatu duen eta ze ondo ari den Bilbao Basketen. Iaz estudiantesekin egindako asistentzia
banaketa hori primeran ari da egiten, eta primeran berriz Alex Mumbrú, iruko marrati, lehenengo irukoa. Bai, badiru di pixkanaka. 252. partidan murgilduta. Bilbao Basketeko kapitaina. Zabanek kanpor irten behar. Sutton ondo zainduta, baina Kolonekin gelditu da hor. Erne ibili beharko du Marko Todorovicek, zebadoa Sutton. Korraziaren jartik eta ez, Zabanek lagundu nahi zuen hor, eta primeran, Kolon. Baloia kanpora irtetzen utzi gabe. Bai, eta presarik ez dauka, ez? Badirudi momentuak izango direla partidan korrika egiteko, baina ikusita nola jokatzen duen aurten Juventutek aukera izango duela, patxada jokatzen badu. Araze jokaldi egin duen, baloiari utzi dio lehenik atzean eta gerora bukatu egin du lehendabiziko puntua Kino Kolomek. Bost goiti Bilbao Basket. Malet. Kirsey. Eskubira egin behar izan du. Ondo ikusten egin Bilbao Basketen defentsa. Minuta hauetan sendoa eta honek dudarik gabe dagoen egoeraren giltza bihurtzen ari da Sito Alonsoren talea. Lastima hor, baloi atzean utzi du Kolomek. Legez barruan dago hori. Denbora nahikoa dauka Mumbruk. Tauetan normalean enuk esango, baina bai sarri gertatzen dira hauek, ez? Erresenak... Bai, denbora gehiagi izan ondoren, ez? Gehiagi pentsatzeko. Beak ere ikusi du, ez? Nik uste dut esperoan gelditu dela, ez? Ea erreboteko aukerari bazegoen, balantzea ondo kokatuta zegoen, horregatik gain itxuin du zerbait gehiago Mumbruk. Aurreko jokalea da, ontza deban baratza, martala... Ondo atera du, ez? Hor uste ikutu ondoren, botea eginda. Momentu honetan, araudiak izaten du ilegezkoa dela. Hori asko esaten dira aldatu beharrean dela, baina... Araudi hor dagoen artean hori legezkoa da. Gero eta fisikoa gobeagoa dira, ez hor pivotak erraldoiak, aukera asko daude, ateatzeko Uztaia jo izan ez balu baloi horrek. Orduan bai zala saskirak eta, baina Uztaia jo duenez ez. 4-9. Juventutek etxean irabazi dituen azkeneko bi partidak puntu batez, Laura Alkutxa eta Herbaleifen aurrean. Ala ere kontu handi izan berko du Bilbao Basketek, ez? Talde honek izaten ditu momentu batzuk, ero moduan jokatzen duela, anarkiarekin hor bai lortzen duela, ez? Arrantza, bai, eta hor egiten ditu puntu kopuru asko, eta asko sufritzen du aurkaria. Miraiez da honeko kantxan, Todorovicek landu nahian, Todorovicek ondo, baina ies egin dio baloi horrek eta ekinaren ekinez, Albert Miraiezek lehendabiziko 2 puntuak eskuratu ditu. Maleten jaurtiketak enduta, barrutik ari da Juventut, Zigortu nahian Bilbao Basketen defentsa. Kolon, jarripena zegoen hor, baina Maletek baloia bera harrapatu egin du, eta hemen Juventutekin kontu zibili behar. Kontrarasuan oso azkarra baita. Eta berdin da nor dagoen hor, 35 urteko mutilen bat, edo 20 urtekoa. Kasu honetan Kirsey. Bai, oain ikusi du, ez? Berriz ez dut taula erabotako ikusi zagetze gertatu den, ez? Zuzenean utzi du saskiaren gainean. Male Suttonekin, ubarkatu Herbel, buruz buru jokatzeko aukera dauka Belgikarrak, urratsak egiteko zorian, baina... Gogor defensa, Bai, Sutton orain. Ez da lehen bezain bigun ibili. Vidal, badalonara itzuli da. Sutton kanpoan zain, ez, aldaratze luzea, Miraiesek ikutu baina azkenik baloia jaso duena Alex Mumbrú izan da. Uste dute pixka bat zentratzeko minutu batzuk beharko dituztela bi taldeek, Hala dirudi. Badaude hor erdibitutako baloi ulergaitzak. Tensio hondiko partida, ez, bientzat. Biko Jaurtik eta Borgek, lehendabiziko 2 puntuak suediarrak. Pixkanaka konfiantza lortzen ari da, 8-11, lastima horre balantzea gaizki egin izan Bilbao Basketek, transizioan azkar jokatu du Juventutek. Bai, hor kontu zibili barko du, ez, lehenengo pasea gelditu. Bai. Lehenengo pasea gelditu eta balantzea azkar egin, ez, defensako transizio hori azkar egin garrean ikusten dugu garbi Bilbao Basket. Herbel, kanpotik Jortitzea ausartu da, ez, aldaratze luzea, Maletek harrapatu. Hauek dira zaindu behar dituen egoerak Sito Alonsoren taldeak eta hirugarrenean Maletek helburua gauzatu du. Lehenengo hirukoa, 3-1. 13-11 eta Juventuten bigarren aldea markagailuan. 4-2 zen eta orain 13-11. Kolon, presari gabe, eskubitik sartzea erabaki du. Horre pasea gora eraman behar zuen eta ez gerri inguru horretaraz Todorovic, Marko Todorovicek Zintuen inondik inora
jaso, eta inazkar jokatuta gutxiago. Hortxe maleten irukoren errepikaldia. Jokoan Zaragozan Kai eta Unikajaren artean, Mari eta Monbusen arteko ere bai. Laizter hasiko dira Valentzia eta Murtziako partidak. Murtziako partida ETB lauan ikusterik izango duzue. Hau ETB baten ikusterekin batera. Badalonan gaude, 13-11. Vidal. Latavius Williamsen zainketa du orain. Todorovic eseri baitu Sito Alonsok, baita sartu gantxare Raul López. Eta utxartea eskatu duena, ez da egite Maldonado izan ote den. Ikusita aldaketa horiek, behar bada, ez da? Markagailuan 13 eta 11, eta genion bezala utxartea Badalonako jauregi olimpikoan. No, lado, no. Utxartea genien bezala Salva Maldonado eskatu du, eta aurreko astean ere Donostian ikusi genuen, elkar ulmena duten Samak eta Maldonadok 8. denboraldia elkarren ondoan. Eta batek esaten duenari besteak jaramon egiten dio. Oso gutxitan ez estatuko du nagusiak laguntzailea. Bai, noiz benka ez taldi badu oso garbi ikusten, ez? Baina normalean lagunak izan arren ere, lana egin behar dute, ez, alkarrekin, eta askotan moldatzen dira. Partio honi errezola handia zioten, Eta hortxe da begibistan gertatzen ari dena. Kezka badutez Maldonadok eta Samaniegok, Bilbao Basketek bere lana bete nahi du berriz ere, eta etxetik kanpora Donostian eman zuen irudi hori hobetu nahi du, bide batez 9. garaipena lortzearren. Raul López, aspaldiko partez berriz ere hemen Badalonan. Aurreko urtean ere izan zen. Borg. Tolatzai aldaketa indu Sito Alonso genien bezala. Munbru, Kirseirekin daukane borroka garbia da, eta orain New Yorkekoaren falta. Xingolarekin aspaldirik, buruan. Izerdia barriatu ez dadin. Badirudi nahi duela gogortu zerbait gehiago, ez? Juventutek bere defensa hala ere asko sufritzen ari da, ez? Bere sistemak lantzeko Bilbao Basket, eta gainean ditu, ez? Behin eta berriz berdez jantzitako jokalaria. Disiplina handiko taldea duelako gaur aurrean. Raul, Jana dauka bere gainean. Sarrera, ze pasea, Erbeli, bikaina! Dotorea, bai. 13 markagailuan. Berehala egin du irakurketa zuzena. Janaren etorrera ikusi eta barrura egin du, eta Arbelekin bat egin du lotura edera. Markagailua berdin duta, Satan eta Munbru, Kroaziarrak ies egin dio Munbruri, eta ez da falta Munbru edo Williamsena. Borroka polita ikusteko aukera daukagu, ez? Suton eta Munbruren artean. Beheko zutonean, Munbrurena da. Bai, beak jokaldi bat jokatu dio, bere aurka lehenengo saskirak eta lortu du hor, ez? Bilbao Basketek Munbruren bidez, eta baina alderantziz gertatu da, Kirsei kanpokaldea irten, asistentzia banatu hor, pase hon baten bidez, eta buelta ardian bikain jokatu du. Arritu dago, eta beste asko gauden bezalaxe, Goran Suton ematen ari den neurriaz, lehen aliz Endesa ligara etorri, ze aukera bazeukan Sedebitarekin Euroliga jokatzeko aurten, baina ez zuen Ariatikoko ligan jokatzen jarraitu nahi. Eta erabaki ustez zuzen hartu, eta Sito Alonsok esan berri du, Goran Sutonen ekarpenarekin harrituta dagoela. Eta ikusita genukan jokalaria da. Azkeneko bi urtetan bai Euroligan eta baita Europa Cupen. Bai, nik uste guztiok ikusita genukala, baina begira, ez? Nola egokitu den, joko honekin, alaitasunaz, eta etekin izugarria ematen ari zaio. Ondo gorde du baloia Handiusicek, sartu berria lehendabiziko 2 puntuak. Ikusmira pixkanaka zuzentzen ari dira bi taldeak, eta hartara puntuak ere iristen ari dira. Janat eta Raul López, markagailua berdin duta. Kirsei kanpoan zai, oso luzea da hori. Ez du posizio hartu, Munbru bukatu barreko jokaldia da, taula lagunduta, 15 eta 17. Eta orain korrika batean atzera, ze Juventutek ez du jabetza luzerik nahi. Horren adibidea jokaldi hau, eta falta egin berrean Handusic. Ondo aprobetxatu du, ez, bere aukera, eta horre ezin dira ospatu saskiraketak, ez, hemen ikusi dugu, lehenengo pase azkarra, eta kontraesoa alde batetik hanbestera. Esprineko partida da, holakoetan. Tamaina betako jokaldiak egokitzen badira, aurrea bakarrik ez, atzerak ere korrika egin berra dago. Oaindikan, baina gehiago goratzen da Real Madridira lehen aldiz jozuenean Munbruk. Pesetero edo Nik oso ondo ez dut ulertzen hau, baina hori aspaldian izan zen. Mundu profesionalean, normalean, horrelako erabakiak hartzen dituzte, ez, jokalariak alde batetik bestera, eta
hainbeste txistuak jasotzea jokaldi bakoitzean, edo zutik edo xeri. Izan liteke beste kontu bat, ezta? Orain arte, bikain aritu da Munbru eta horren beldur. Partida hasi baino leheno txistuak entzun ditut. Urtero, jasotzen ditu. Badakite, badaloenan ere... Nun dago mehatxua. Zenbateko jokalaria den, ez? Hori da. Zenbateko kopuruak lortzen dituen eta ze arriskua sortzen duen. Markagailua berdinduta. 9 minutu beteko dira, neurketa hasienetik. Raul López, Andiosic, Latavius Williams, Dejan Todorovic eta Uragirekin ari da orain Sito Alonso bostekoa guztiz aldatu du. Falta egonda, sartu berriaren Suarezena. Eta Dejan Todorovic hortxe ikusteare pozgarria. Igandean ez baizuen jokatu Real Madridin aurka. Horrek ez duzen aire bat osatuta dagoenik, baina bertan ze falta denez, beha horre jokatzen ikustea pozgarria dudarik gabe. Bila hortik eta libre. Lehenengo puntua. Eta garbi dago, daukaten joka molde honekin, aldaketak etengabe egingo dituztela bi entrenatzaileek. Bai, partida gogorra joango da, ez? Fisiko aldetikan, exigentzia handikoa, eta badirudi, aldaketa gaur sarritan egin berko dituzten. Zai zegoen Williams, baina Bidalek ondo egin du ezkerraldera eta hartara desorekatuta zegoen Latavius Williams. Eta besoarekin ondo babestu baloia, ez? Jakiketa, hortxe. Horretarako bi besoekin, baloia menderatu berrean da jokalaria. Etzen mandoa, ez? Demorali terdi, bete zuen badalonan, orain urte batzuk Sito Alonsok, Aitoren laguntzai izan eta gero, eta dudarik gabe itzala utzi duan. Arrastoa. Amaitzear lehenengo laurdena. Badirudi pixka baretu egin direla, ez? Bi taldeak errotazioak hasi ondoren sistemak lantzen ari dira baina. Ze polita den paus hori. Ze polita den paus hori. Eta azkar gainera. Bikain berriro Raul López. Iaia defendutu zina, ez? Bigarren klinika eman digu, Bai. Aurreko jokaldia eta azken hau. Lastima marra zapaltzen ari zela. Pasea orain ondo jaso du Miraiesek eta hor erne ibili behar du Urragik. Ze Williams kanpoan zen eta laguntza oso berandu egin du Urragik. Bai, pasea loratu zen eta gian hor azkarrago moitea behar du, ez? Urragik aukera bazeukalako, ez? Pase hortara edo gutxinez gortuta jartzeko bere aurrean. Hemen dago lehengo jokaldi bera, Paus hori atzera eta hor marra gutxigati baina zapaldu egin du. Zapatia puntarekin. Talez, Miraiesek bukatutako jokaldi hori. Alex vas por Latavius para esta última. Entonces, para. Latavius, you are going into the court, but in the last moment you go out, and Alex, you are coming here. Por aquí, ¿vale? Entonces, Raúl, take it out, ¿vale? Danilo, screen for Ethan. Danilo come here, ¿vale? And Alex, safety player, okay? And we are playing with 9 seconds. We are playing 42 shoulder. So, Alex, Ethan, pass the ball, Alex. Fake, back door, ¿vale? Back door if they help, pass the ball here. If not, 1-on-1, you. ¿Entiendes? Seguro. Berrogeita bi beso gaina. Ez da gize jokaldia da, baina itxura batengatik eta aipatu denagatik hor Sitok ate atzera hori bilatu nahi du. Eta baloia 9 segundoren falta mugitzen hasi. Jokaldia orduntxe lantzen hasi. Ikusiko dugu ateratzen den ala ez. Bultore ginizketan, lehen laurdenaren ondarrean. Markagailua berdintu dago. Eta partidua behintzat edarra ikusten ari gara, 9 segundoko jabetza. Azkarra, defensa gogorrak eta jokaldi polit batzuk ere ikusteko aukera izan dugu. Andiosic lortzen duen helburu hori, hor da jokaldia. Agindutako jokaldia. Ateatzera bizkarra rapatu nahi zion defentsari eta ze ondo Munbru eta Raul Lópezen arteko jokaldia edo nahi zuten bezala. Raul López eta Munbruren artean. 20 eta 22 markagailuan aurretik da lehenengo laurdenaren bukaeran Bilbao Basket.
Gaur egun Endesa Ligan, Juventuten Arrobiak emandako 19 joklari ari dira jokatzen Endesa Ligan, eta hoietako biren arteko jokaldia ikusi dugu lehen laurdenaren ondarrean Badalona. Munbru eta Raul Lopezen artean iragana, antxe dutelako, aspaldi izan zen hori, eta momentuz, bai bat eta bestearen energia eta konzentrazioarekin, hortxe da, markagailuan agintzen Sito Alonsoren taldea. Hori beharko du, urrengo 3 laurdenetan ere bai, energia galdu behintzatez. Bai, eta nahiko ondo ari dira jokatzen, ez? Oso zuzen ikusten dugu, konzentraturik, eta, bueno, agian zerbait sustitutu du, ez? Lehenengo minututan Kino Kolonek 4 baloge galdu ditu. Baina aldaketa batzuk egin ondoren, zerbait hobetu ikusten dugu, ez? Luzeago jokatuz, zentzudun, Raul Lopezekin. Banatzen bikain ari da, Hor ere, izugarri ondo banatu du, zeokio mutilari. Urragik ez du barkatu. Jokaldiak ondo agintzen, badaki norekin bukatu, eta, bueno, oso zuzen ari dira jokatzen. Eta, bueno, azkeneko jokaldian ikusi dugu, ez? Hor agindu du Sito Alonso zer egin behartzun, Jana ez da defenditzaile aproposa, eta horregatik bere aurka jokatu ondoren, ez? Mundu eta Raul Lopezen artean jokaldi bikaina jokatu dute. Raul Lopez gozatzen ari da irten denetik, nahi duen guztia. Hankapean erabiltzen ari da partida, aurkaria bide batez Raul Lopez. Ez du hartzen, Raul Lopezek nahi duen egiteko kapaz da. Bozketa batekin, beko zutoinan gelditu da Sergi Vidal, baloia jaso du eta gakoz bukatu du jokaldia, 22 eta 25, Raul. Latabiusi, Anduzi etorri da arnasa ematera, badoa barrura, Latabius ere pase hori jasotzeko tantzen, errebotea kargatu egin du Williamsek, baina ezin baloia jaso, Hanak. Etxean Obradoiroren aurka baino ez du galdu Juventutek aurten, beste 4 partidak irabazi. Hoietako 2, azkeneko 2 puntu batez. Eta beste bat 2 puntuz. Ondo irabazitako partidu bakarra Unikajaren aurka. 82 eta 74. Tokatuko zaio aurten ere, sufritzea Juventuti, baina, bueno, irabazten duen bitartean. Josean, hori Juventuti dagokionez, baina Bilbao-Baskete 5 partida etxetik kanpora, 2 baino ez ditu galdu, 2-2 Euskal Derbian. Beste 3 irabazi, beraz, indarrak orekatuta. Hana. Delitu bar izan du hor. Berriz ere kanpora irten da Miralles. Pase azkarra da, baina ezin jaso. Pasea ematen hasi denean, bere taldekidea bizkarra ematen ari zitzaion. Raul. Andiusic, Sergi Vidalekin gelitu da. Urarekin jokatu edo ez zalantza zituen. Argi eta eskatu du edo Williamsen etorrera. Hain zuzen ere, hau jokaldia behartzeko. Behin eta berriz ari da jokatzen, blokeo zuzenaren aurka 2 eta bateko defensa egiten dute, baina ikasita dokate ondo, ez? Sito Alonsoren jokalariak nudikan jo behar dute, eta hor tartetik azkar egin ezkeo bote bat aukera izaten da, ez? Erdibitzeko defensa hori, eta behin eta berriz ari dire saietzen. Etxea ondo ezagutzen du, Sito Alonso. Ondo. Besteek ezagutzen duten bezalaxe. Raul berriz, ez, Ragi, ez da iritsi, Suarezek hartu errebote hori. Bizkor jokatzera dator, Sergi Vidal, Hanat, kontu zorrez, 7-8 metrotik, ausarta da. Baina William zeukan aurrean. Raul izan balu, falta Raulena. Salduta zegoen. Bigarrena. Bai. Jarraia. Ikusita zer ari den egiten, ez? Raul Lopez momentu honetan eta ze ondo zuzentzen bere taldea agian bere aurka ari dira jokatzen, ez? Behin eta berriz pikarrola jokatuz, hor provokatzeko zerbait, ez? Eta, bueno, dagoeneko lortu egin dute, ez? Bigarren falta eta ikusteke dago. Horre Williams eta Urragi gerni ibili behar dute. Raul laguntzerakoan, esan nahi dut. Hanak, berriz ere hortxe lehengo jokaldia, aproban ari dira. Orain jaurtitzea erabaki du Hanak, ez. Denbora gainan zeukan, Hanak berak hartu du laratze hori. Eta Deian Todovicen falta da. Bueno, ondo dago, ez da? Raul Lopez horla ipintzea, akats bat etorri dela ohartuta. Bai, beha asko sufritzen ari da, ez? Blokeo guztiak bere kontra dira, eta beak ere ezin ditu guztiak defenditu, laguntzak behar ditu, bigarren laguntzak ere bai, zirrikituak itxi. Bueno, badakigu Urragi ez dela oso defenditzaile ona, fisiko aldetik zailtasuna ditulako, ez? Bai makurtzeko eta bai alboko mugimendu hortan.
Eta agian horregatikan, ez, Erbelekin zebilen. Kurioso da, baina Salva Maldonado Alberto Abalde ipini du kantxan, denboraliko laurren partidua. Laurden honetan. Iaz neurketa bat baino zuen jokatu. Pasea hor gaizki. Begira gabe zegoen Latavius Williams eta Raul López de lehenengo akatsa. Abalde. Vidal. Hau jokalia sarritan egiten dute. Eta Sabanek bukatu. Aurretik da hirugarrenez, Juventud markagailuan. Partziala jaso du, ez? Bilbao Basketek eta berriz ere gogoraka da. Juventudentzat. 6-8 partziala, Raul. Laizter izango da kantxa Mumbrú, eta orain kontrakoa gertatu da. Jana da, amuan erori dena eta falta egin duena. Noiz behinka jokalari guztiak irekitzen ditu, ez? Bilbao Basketek hor iruko marra hortan kokatzen dira eta hau dutxun nabarmena gelditzen da tartean buruz jokatzeko. Aurreko jokali horretan 2-3 aukera bazituen bukatzeko jokaldea Juventutek. Deian, Todorovic sarrera, ondo! Erabakia zuzen hartu du, 3. puntua. 26 eta 27, Suarez. Abalderen bila, hortxe da. Gabi Gaztea. Robi Gaztea eta emankorra. Janat, Sabane. Bukatu nahi zuen, kanpoan badazpada Sergi Vidal ere zain zegoen. Sabaneren mugikortasun horrek defentsa hautsi egiten du, Eta asko sufritzen ari da pikanrolekin, ez? Ezin du ondo defenditu. Eta badirudi zerbait asmatu beharko du. Hortxe da asmatuka eta asmatu du. Asmatu du magoak! Zerbait asmatu behar zuen Raul Lópezek eta bigarren, lehenengo hirukoa da. Ze lehenengoa bikoa zen, Sabane berriz. Berala erantzuna, Hemen dago kakoa. Ezin duzula saskirak eta ospatu. Hori lehen ere esan du. 30 marna. Ez du doa partida. Raul, bigarren sartuko aldu. Ez. Atzetik pasada Jana, bloke hortan eta aukera izan du. Berriz ere... Ziguzte atxena behar dula Raulek dagoeneko, Nekia zonatzen zaio, Falta Bragik. Eta berriz Zurruzaka, ez Gragirekin, bere defensa ez dalako hain zuzena. Eta nire Raul López, Jana kendu. Txitok ere aldaketa bat egin du. Eta Bragik kenduko zuen. Falta hori egin eta gero. Mumbrugor jarraitzen du. Edo Williams kenduko zuen. Williams kendu. Azkeneko partidatan Williams eta Marko Todorovic elkarren onduan jokatzen ikusi ditu. Batzutan ala beharrez. 30-30. Laugarrenez aldea du Juventutek eta izan duen alderik handien hauzi izan da, 2 puntukoa. Aldiz 5, 6 izan ditu. Bilbao Baskete lehenengo zatian. Mumbrú, defentsa erakarri. Todorovicek ezin bukatu. Transizioan dator Juventut. Abalde, gelditu. Errebotea. Itxita zeukan Urragik eta baloi hori. Litekena, ez? Sabanek bialtzea. Posizio ondo lortuta zeukan hor... Aurrean zen Urragi. Bai. Ematen du, ez? Edo bestela falta bitatzeko. Suarezen hori. Etzan gehiagi falta, ez? Orain txaldaketa Raul Lópezek atxena behar du ikusi dugu nio. Azkeneko jaurtiketa hori egin duen moduan, Urragi ere aulkira. Eta Germán Gabriel jokatzeko itxurarik ez. Hor eserita, txandala erabate. Jantzita daukala. Bigoite Juventut, erasoan Bilbao Basket, Dejan Todorovic, Mumbruk eskatu dio baloia, pantalla dauka Mumbruk, ez. Sabane, Malet. Ondo zaintzen du bere errebotea Juventutek, Vidalen iruko honekin, Juventutek, edo Suarezen irukoarekin barka, Juventutek izan duen alderik nagusiena da, 5 puntu. 15. minutua bete da partida zinetik eta Sito Alonsok utxartea eskatu du.
Energiaz gainezka hasi du partida Bilbao Baskete, baina azkeneko minutu terdi honetan txinparta apurba galdu du eta Juventutek berriz bere horretan jarraitzen du eta hartara ondo egin du Sitok utxarte hau eskatzen, Bai, zerbait behar du zuzendu, asko sufritzen ari da hor blokeo zuzenarekin, defentsan ere akats batzuk izan ditu, egia da errez ari da jokatzen erasoan, baina defentsan zerbait gehiago beharko du, Juventut gainditzeko. Eta beste aldean Juventutek oso ondo kargatzen du erasoko errebotea, dagoeneko 8 lortu ditu, agian hor dauka, abantaila txiki bat orain arte, eta beste aldean oraindikan bat ere ez du lortu, erasoan Bilbao Basketa. Abalde lantzen ari da Dejan Todorovic, Abalde berak hartu baldaratzea. Minuto beganatzen ari da bigarren lauren honetan Juventuteko jokalari gaztea, Malet, Suarez, bidea zabaldu dio Sabanek, eta Pigaina. Rotorea, saskirakera. Iaz, hor aurrean egoteko zertzela da desente eman zituen, eta denetarik egiteko gai den jokalari gaztea, Suarez. Berez ez da Kataluniara, ez da Badalonakoa, Maokoa baizik. Menorkakoa. 7 puntuko aldea, momentu ere getxarrenak partidu hasienetik bizitzen ari da orain Bilbao Basket, Mumbrú, Kolom. Oain zirrikitu gutxi da gorre. Nahiko ondo ari da defenditzen berriz ere. Lortu Todorovic aurkitzea, baina bere alaude errebotea isteko Juventutekoak. Eta falta Sergi Vidalena omen da. Hala ere ze azkar egiten dituzten bigarren laguntzak, Juventuteko jokalariak. Ez da gizapitatu duna, ez dut oso ondo ulertzen, Borroka itxura zukan? Ba, bai. Eta tira, Bilbao Basketen mesedetan. Hor berriz kantxan, Kolom. Umbruren bila Erbel, Sabane, legezko da. Kolonek pasabidea aurkitu du, laugarren puntua, 37 eta 32 eta eskerrak ze partziala haunditzen ari zen, eta hori eten egin du Kolomek jaurtiketa eta sarrera horren bidez. Malet. Abalde, aurkitu Suarez kanpoan zain, Suarezen alabur, errebotea Erbelek, eta berehala Kolomi. Malet kantxan dagoenean, Andorrako ere hortxe. Bor, Bigo jaurtiketa, ez, Todorovic. Horrerez eta zindu, bere aurka. Bi aukera izatea zaila balin bada, hirugarren bat ez dago, Vidal, aldaratzi luzea Vidalek berak jaso, Malet, honek ere kanpora, Suarez, pazientziarekin ari zen hor Juventut eta Erbelen falta, ez? Bai. Hala ere ze azkar jokatzen duen, horre erne onberdu, errobotearen zai, dagoeneko behatzen garren errobotea. Dautsuneak lantzen ari da Juventut. Bai. Eta azkar jokatu ondoren, espadu sartzen irukoa, berriz izaten du bigarren aukera, errebote luze hori lortu ondoren. Ezurra dirudi, Sabanek daukan adinarekin, daukan alturarekin, oraindik gai da, txapelak ipintzeko. Hau da, punta-puntan aritzeko. Suarez bila urteketa libre izango ditu, 37 eta 32, eta azkeneko 5 minutoetan sufritzen ari da Bilbao Basket. Markagailuan alde handirik ez dagoen arren. Menorkakoaren puntuak. Guztira 33 partida. Gaurko honekin 34. Azkeneko 2 urtetan izan duen hobekuntza orain sari bihurtu du. Eta minutua bere ganatuta legez gainera. Suarez. Hor. Nahiko alan zeukan hor eta Kircheren falta da bai. Jarraitzea kostatzen ari zitzaion, ze gainan zeukan Kirchei. Ez da lan erraza gaur bai. Hora isil-isila, baina beti hor da, lapa bezala. Gainean, Kirchei. 7 puntuko aldea. Berri hori, bigarren aldiz du Juventutek, falta Maletek. Hori guztiet izan dena, eskua sartu du, luzatu gindu, baloea lapurtzeko gogoa zeukalako.
Aldiz, emuitzen ari zela todo bitxaten ari zen, baina ez. 4 puntu dara matza Kino Kolomek. Horra 5. Kurioso da, baina bi talde hauek ez dute amore ematen eta hartara dauden lekuan. Bai, beti partidan sartuta dutzen dira. Hau da, zailtasunaren aurrean irten bideen bila aritzen diren bi talde disiplinatuak. Jokatzeko molde ezberdinak hori bai. Balet. Ondo orain Erbel. Ondo zaindutazekoan bai, kanpoko pase hori. Horretarako irakurketa zuzena egin beharra dago, ze jarraipena bazeukan Maletek. Erbelek ebe. Pasea kanpora ikusi du. Maletek ez, aldaratzea. Erbelen falta da. Gau hemendik gainbentzat, ikusi ere egin. Eta hemen. Bueno, hor bultzadatxo bat eman diolako. Lehenengo agian barkatu egin diote, baina bigarrena. Barkatu Jobeti. Nacho Jobet lehen aldiz kantxan eta faltari egin dio Erbelek. Ondo kargatzen du erasoko errebotea, Behin eta berriz sarritan Juventutek eta hor tentuz jokatu behar du Bilbo Basketek, bestela aukera asko izango ditu, bigarren aukera horiek mina handia egiten dute Bilbo Basketek. Erbelen falta horrekin, Ernei Biliadia Zito Alonso, Garbi hemen ikusten ari gara. Berrogeita bat eta 33, 8 puntuko tartea orain. 2 minutu atxenaldia izteko eskaz. Kontrola berde eta beltzez jokatzen ari den Juventutena da. Latavius Williams ondo jaso baloi hori, baina berehala irugizon gaina Mumbruk aske, Mumbruk erabaki. Defentsa itxe egin da, Williams gai izan da baloi hori kanpora ateratzeko eta Mumbruk ondo. Bai, askotan aipatzen dugu, Juventutek joera badaukala 3,0 jokatzeko, baina orain dikan bildurtzeko zenbakiak ez ditu lortu, 3 jauziketetan asko zebeto ari delako jokatzen marra hortatikan Bilbo Basket. Eta alde balin badago da, Juventuten erantzuna berehala etortzen dela. Erbelen 3. falta horrek. Bai, horrek mina handia egin dio. Bai. Eta orain Mumbruren aurka jokatu du Kirsey. Claro. Pesetero entzuten ari gara, Oain dikan hortaz gogoratzea, zan dugu, bada. Sutton. Ez. Azte lana dagoen hor, Suttonek. Eta Sutton espezialista da jokalde hauetan. Errebotoiek inork espero zitunean jaso, falta ere eta saskiraketa. Jokalde hauek mina handia egiten dute ezpairi gabe. Irokero izan ditu, hemen ere. Espero ezagun ez gertatzea ikusten ari garena, Erbelen 3. falta horrek bigoindu egiten du nolabait esaterren defentsako erreboteko lana Bilbo Basketen gainean, eta zoritxarrez hori gertatzen ari da. Eta beste zerbait gertatu da horrez, teknikaren bat egon da. Mumbruk agian, jaso du. Bi falta zituen eta berala estadistikari biztaz bat eman da jakingo du hori. Ze, irudietan behintzat ez du ikusi. Baina egon da. Ez igarria eta ez teknika. Jokaldi hau erabakigarria izangote, partidu asko geratzen dala ere. Berriz ere falta. Hala ere badirudi ez, disfrutatzen ari direla, Juventuteko jokalariak nahiko ondo daramate partida eta... Teknika Todorovicena izan da. Arrialdia, berriz ere, 10 puntuko tartea, 11. Errebotearekin asko sufritzen ari da, hor alde nabarmena dagoelako, momentuz 9 errebote inguruan mugitzen da, Juventuten alde... Alde handia, 11 erasoan daramatza dagoeneko Juventutek. Eta horre Marko Todorovicek hartu duen teknika,
Errepikatuta. 12-13 minutu hon eta geroztik Juventuten menpe dago Bilbao Basket zoritxarrez. Gaur Bilbao Basketeko pivotak ezer gutxi ez, egin dute orain arte, Todorovicek ez du askorik egin, Williamsek punturik gabe. Eta ez hori bakarrik, Todorovicek 3 falta ditu, Herbelek ere 3 ditu. Bai, eta Herbelek 2 puntu bakarrik sartu ditu, eta hor agintzen ari da, ez, barneko jokortan kanpokaldetikan bai, niko zuzen bi antolazaileek, eta aldi berean ere Munbruk ere bai, ez, baina kanpokaldetikan bakarrik ezagit lortuko duen gaur, ez, partida hori aurrera ateatzea Bilbao Basketek. Venturaren falta egon denez, jaurtiketa ditu Kino Kolomek, 7. puntua sartu du Andorrakoak. Berrogeita 7 eta 38. Ea gehiago hurbiltzen dut, geratzen den minutu pasatxo honetan. Bilbao Basket markagailuan, Kirseik. Erreztasun itzela daukate, Juventuteko edozein jokari baloia bera jetxi eta hor desabantaia defentsa hausteko, Eta azkar egiten dituzte bai. Oso erraz lortzen ditu puntuak, Ze komunikazio aldetik bai. Erasoan beste aldean asko gehiago, hori da. zerbait gehiago kostatzen da. Moteltasun handiagoa. Puntuak lortzeko. Hor sartu da Kirsey eta 3 aukera zituen. Blokeo zuzenarekin asko, ez, etekin izugarria lortzen, ez puntu asko lortzen ditu Juventutek, eta hor bai, ez, hobekuntza egin behar duela, bigarren zatiari begira Bilbao Basketek. Venturara hurbildu, berriz ere kanpora Kirsey. Bai. Ikutu egin dio hor baloia. Kino Kolomek erabaki du berak nahizuela jokaldi hori bukatu, 9 gorrin puntua Kino Kolomek, 49 eta 40 markagailura. Eta helburuetako bat, geratzen den denbora honetan, lortzen ari da pixkanak Bilbao Basket markagailuan hurbiltzea. Utxartea, Salva, Maldonadok. Beste partidak nola daude, oraingoz, Real Madrid irabazten ari zaio Obradoirori, Zaragozan Unicaja nagusi da atsedenaldian, Valencia irabazten ari zaio Kanaria Handiari, eta Laboral Kutxa eta Murtzian arteko partida Murtzian, pare-parean. No vayamos fácil, hay que aguantar un poco el balón, aguantar el balón. No hagamos lo que ellos quieran en defensa, ¿de acuerdo? Debemos hacer un tiro. Aguantar el balón para un tiro. Sí. Los bloqueos los ponemos Con Nacho, sí. Tú no hagas mucho por hacer el rol. También está Kuragi. ¿Con él? Kuragi estaba, supongo Bueno, es que está en defensa especial, tiene con el 5 abajo. Sí, por eso digo que no continúe muy rápido. Pensad que... No, hasta que no veas el golpe para adentro, aguanté la... No, pero haz algún bloqueo, después del bloqueo, vente arriba alguna vez, ¿de acuerdo? Y esto, luego ha continuado el corte. Arriba. Y luego no le dio la bola, estaba solo. Aulkietako zipi eta zape daude horre. Salía presión. Hey, defense right after, there's time left now. Urduri ez askotan jarriko, Todo Maldonado. Jabetza du Juventutek, lehenengo zati honen ondarrean, ez dago beteta, Badalonako kirol jauregia, baina genion bezala, geroz eta ikusle gehiago bereganatzen ari da, partidaz partida, ilusioa berpiztu dutelako berriz ere, joklariek beraiek, 49 eta 40, 9 puntuko aldea. Bidalek agortu nahi ditu segundu hauek eta oratxe hasiko du jokaldia. Sutton, Zerrez induen iez eta Zerrez bukatu den jokaldia Juventutek. Utxune badalka defentsan, bigarren laurden honetan antzeman dugu, Bilbao Basketek, eta hori konpondu beharrean daia bigarren zatiari begira. Bai, asko sufritu du, 51 puntu jaso ditu, gehiagizkoa da, etxetikan kanpo nahi baldin bazu partea bat irabazi. Eta hainbesteko zailtasunak izan ondoren, errebotea zaintzeko eta puntuak lortzeko momentuan, egia da, 40 punturekin, zenbaki honak direla etxetikan kanpo, baino errazegi ari da jokatzen erasoan Juventut lehenengo zatientan. 11 puntu betik da Bilbao Basket atsedenaldian, 51 eta 40.
Endesa Ligako 12. jardunaldia jokatzen ari da asteburunetan, urtea bukatu baino lehenago beste 2 jardunaldi gehiago izango dira, datorren asteburukoa eta hilaren 30. Eta gaur 3 euskal taldeak etxetik kanpora ari dira. Azkena jokatzen hasiko dena GBC Gipuzkoa Basket, hemendikan ordu laurdenera Tenerifen, Iberostarren kantxan. Etxetik kanpora irabazi gabe daude orain arte Gipuzkoarrak. Etxetik kanpora irabazi gabe dagoen bezalaxe, Laborale Kutxa Baskonia Murtzian ari da eta markagailuan atzetik dira Ibon Navarrorenak. Eta markagailuan ere atzetik da, atzenaldian Bilbao Basket 51 eta 40. Indartxo hasi du partida, markagailuan aurretik egonda, gerora orekatu eginda leia. Eta zulatu fisiko baten ostean etorri da Juventuten susperraldia eta daukagune markagailua. 11 puntu, uste dut markagailuan ditugun 11 puntu hauek, egi bihurtzen du ikusi duguna bereziki 13-14 minutuaz geroztik, Josean? Ados nago, ez? 51 puntu jaso ondoren, horrek islatzen dueneko garbi fisiko aldetik ez dagoela oso ondo, ez? Ikusi dugu nahiko zuzen, hor 12-13 minutu ondo jokatu ondoren Bilbao Basket, agintzen momentu batzuetan markagailuan, nahiko sendo, bikain, puntuak trukatzen, baino geho bere fisikoa inposatzen jarri du, ez? Jarraitu du Juventutek, erasoko erreboteak kargatu ondoren, hor lortu ditu, ez? Bigarren aukerak, jaurtiketak, falta personalak eta hor dago alde nabarmena, ez? Bai jaurtiketa libreetan, 20 bota ditulako, ez? Juventutek eta 6 bakarrik Bilbao Basketek eta errebotean 25 eta 14. 11 puntu beraz jaurtiketa libre marratik gehiago daramatza Juventutek. Hain justu markagailuan dagoen aldea. Eta 6 jaurtiketa gehiago jokoan ere egin ditu, ez? Bigarren aukerak hori eman diogolako, ez? Aukera hori egiteko Juventuti. Orduan balorazioa nahiko garbi, ez? Juventuten alde eta ez hori bakarrik, sensazioak ondo kudeatuta daukala orain arte Juventutek, baina gora beratzuk izaten dira partida. Bere momentu txarrak izaten ditu Juventutek, eta hori baliatzen duen Bilbao Basketek bigarren zatian, beti ere indarra balin badaukaz, arazo bat ikusten ari naiz, eta da Herbel eta Marko Todorovitzen 3 falta horiek. Bai, barrukaldean gainaz gaur ez du lortu ez askorik gaur Sito Alonsoren taldeak, ez Herbelekin, ez Williamsekin, ez Todorovitzekin, eta hor bai daukala ez utzunen nabarmena, antolatzaileak nahiko ondo ari dira moldatzen, nik esango nuke gainaz, beraian antolatzailea baino asko zeo beto, ez, bai Raul López eta Kino Kolon, Demon Malet eta Jana baino beto, ari dira puntu kopuruan, ez, orain arte, eta, agian defentsan, ez, daukate sufrimentu izugarria pikarrolarekin. Hori biztan izan da bigarren laurdenean bereziki. Beltzezko gizonak edo ezerren beldurezten taldea dela erakutsi beharko du Bilbao Basketek bigarren zatian. Bai, ikusita gainaz nola dagoen momentu honetan, ez? Egiari soinezkio, azten badira begiratzen sailkapenari eta kopako beharra eta ez dakiz zer eta bakize, nik uste eta asko sufrituko duela, ez? Gehiago oraindikan, urduri jarriko direla, partida oraindikan oso luzea joango da, 11 puntu ez dira inbestekoak zuzentzen badituzte, ez? Bai defensako akatsoiek eta bai errebotea eta aukerak izango dituzte berriz ere bueltatzeko partidara. 51 eta 40, gainetiko partidak Zaragozan galtzen ari da Zaragoza Unikajaren aurka, lideraren aurka. Hor alkatea, Badalonako alkatea eta Eduardo Portela, aste honetan omendua izan den orezko presidentea. Real Madrid irabazten ari zaio Monbusi 17 puntugatik. Valentzia etxean galtzen ari da, orain Kanaria handiaren aurka, Herbalifen aurka atsedenaldian. Laboral Kutxa Baskonia atsedenaldian 5 puntu beti da Murtzian. Eta Sevillan Ernez Andorra etxetik kanpora irabazi gabe dago. Eta irabazten ari da, 24 eta 33 atsedenaldian Sevillan Andorra genion bezala. 11 puntu ez, orain 13 ditu kontra Bilbao Basketek Badalonan. Zutorek, buelta herrian lortu du, eskirak eta hor. Raule, bostekoan ipini du Sito Alonsok, ze aurrea begira bereziki argitasun gehiago eman dio, naiz eta Kolonen partida txarra ezten, nabarmentzeko handuzi behar du gehiago sartu, ze minutu gutxi jokatu ditu lehenengo zatian, eta 2 puntu soilik daramatza orain arte Balkanarrak. Horre sistemaren kontra jokatu du eta etekinik ez datorri. Zuton. Janat Maleten ordez dauka horren kantxan Salva Maldonadoren taldeak, Kirsei gonere kanpotik, 12 jaurtik eta saiakera egin ditu lehenengo zatian Juventutek, ez dira askoz patabestekoaren atzeti dago, betik.
Bate beste ia 30. Baina portzentaiak bildur gutxi sartzen dio aurkariari, ez? 13tikan 2 bakarrik sartu ditulako, beste aldean asko zuzenagoa da portzentaia, 10tikan 4 sartu ditulako orain arte Bildu Basketek. Jose, nala ere, hainbeste jaurtitzeak, naiz eta marra atzera bota zuten, Maldonadok eman ditu argide batzu zergatik egiten duten hori, batetik dituen joklari eragatik eta Raul horre menderatzen den, bikain beste behin aurkarik ez daukala gutxitan utxe egingo du. Eta esatean nintzen, hiruko marra hori zergatik zigortzen duen beste Juventutek, badago azapen bat, ez? Batetik gerora, posesioiek laburragoak izaten dira, eta baloi defentsa jokatu gabe goten da, eta ez hori bakarrik, aldaratze luzeak hartzeko errestasun gehiago daukazu. Bai, horrela jokatzen du, ez? Eta ez hori bakarrik, jabetza gehiago izaten ditu, ez? Espaldi eta aurkari ere kutsatu egiten da, ez? Askotan joko horrekin eta zuk espaldin badaukazu otxura horrela jokatzen, iaia gehienetan galtzaile erten gozea, ez horrelako jokoarekin. Zutenen jokaldia ez, Todorovic baloia kontrolpean zuen, Kirsek ikutu, jabetza Bildu Basketek dauka, 53 eta 52. Raul, Marko Todorovic, Herbel, Andiusic eta Alex Mumbrúrekin ari da Sito Alonso, kanpora zabaldu, denbora nahikoa da Herbelek, hortxe da hirukoa, Belgikarraren lehenengoa. Meritua ala ere, jokaldiaren meritu gehiena Raul Lópezek izan du. Jana, bere erantzuna nahi du Juventutek eta erantzuna batean eman du Jana. New Yorkeko mutila Rochesterrekoak. Eta hor dago beste alea, esan dugu bigarren laurdenean bereziki. Bere erantzun dula Juventutek. Andiusic. Ial ezin gainditu, Jana dere laguntzen, ea Raulek, biko jaurtiketa da, ez, aldaratze luze hori, Kirseren eskuetara. Hala ere esan behar dugu, balantzea nahiko ondo moldatuta daukala orain arte Bildu Basketek, ez? Balantzea bai, zazpirek eta errezak ez ditula lortzen hainbestetan, ez? Hainbesteko aukerak ez ditulako izan Juventutek, baino gero bai, ez? Hor transizioan oso zuzen eta azkar jokatzen du Juventutek eta bizpahiru pasetan aukera izaten du, ez? Jabetza bukatzen. 58 eta 55. Mumbrú, kanpoan zeidago Herbel eta falta Zutonek. Herbel, baloi esken Mumbrú, Kirserekin gelitu da. Beti ditu 2 edo 3 joklari gainean. Hor barrealdia egiten duenean Bildu Basketeko edozeinek eta Herbelek askatuta jaso du baloi hori defentsa itxita zeolako beste behin. 5 puntu jarraian Axel Herbelek barka. Zuton, Kirsek taula azpian, Zehutxa, Todorovic nagusitu da eta Zutonen falta edo Kirserena. Ni uste Zutonena izan dela, ez? Bai, Zutonena bai. Hor besoa luzatzeko imintzioare egin du Kirsek, betik. Erasoko errebotea lortu dut, Todorovicek. Ea, bigarren aukera aprobetxatzen duten, oain Bildu Basketeko jokaldiak. 11 puntuko tartea jarraitzen du markagailuan. Mumbrúrena labur, Todorovic iritsi da, baloia ikutzera. Iez egin bai. Oso bakarti daude. Bai Herbel eta baita Marko Todorovic. Beti daudelako 2 eta 3 joklari. Gaurko partidan pivotak ondo zainduta dauzkate. Eta hori ere Salva Maldonado filosofia da, ez bakarrik 3 jaurtiketak eta jabetza laburrak izatea, baizik horrek ez baldin badauka, ez laguntza defentsan eta defentsa gogor bat egin eta errebotea zaindu jai izaten duzu, ez, baina hori ere oso ondo moldatuta dauka. Jokaldi ondo hasita zeukan Raul Lópezek, gero ez du ikusi Miraiesen etorrera, pase hauna zen, baina Miraies ere hortxe agertu da. Pase marra horretan, Kirsey, kanpotik, bat ere lurretik jaurriketa. Bi oinak itxatxita zituen, erudi hau kezkagarria da guztiz, oso erresa ari dolako Juventut,
Eta defentsan, bigarren laurdenean erakutsi dituen gabezia errepikatzen ari da Zoritxarrez Bilbao Basket hirugarren laurden honetan. 61 eta 57 eta etxipen aurpegi hori dauka. Raul López, Kolon kantxara. Mumbrú, orain puntu premia, iturria behar du, aurkitu Bilbao Basketek. Defentsarik ezean. Baina badakigu defentsari gabe, arazoak gehitu egiten dira. Eta horrelako aukerak gauzatzen ez dituen taldea ez da normalean oso urrutira iritsiko. Oain ere etzegoen erreboteko aukerarik ondo kudeatuta dauka, ez arlo hori partia guztian zer gainaz Juventutek eta badirudi nahiko lasai ari dela jokatzen. Kirsey, Sutton aurrean Herbel dauka, Hanat, ez da gehiago gertu gaur, baina gertu den bietan, bi mezu bidali ditu. Ondo Herbel defentsan, eta Suttonen oinean jo du baloi horrek. Entrenamenduko jortik eta zen hori, Bai, oso arraza. Eta hor Raul Damuzen lehen egin du, baloia eskuratu eta gaizki banatu, erasoan. Eta gainera Kirseyren irukori etorrira gerora. 61 eta 57, 14 puntuko aldea, Diosic. Bertan gabe ari da, Bilbao Basket txapela Suttonek Marko Todorovici, ala ere errebotea jaso du Montenegrokoak, falta eskatzen ari zen hor. Bai, taula jo du, ez, lehenengo jaurtiketa ere, ez dakit, legezkoa zen edo ez, hori ateratzea. Ondo errebotean Mumbrú, korrika egin nahi duren Bilbao Basketek, abantaia du. Horre gelditu nahi zuen Iruko marran Andiusic, labur, Mumbrú iritsi da, eta baita Miraiez bera ere, jabetza Bilbao Basketena izango da. Bai, hemen taula jo du, Horregatik, nik hori ikusiet, eta horregatik zegoen kexu, ez, hor Marko Todorovic. Nire ikuspuntutik abiadura gehiago sartzen badio partidari Bilbao Basketek momentu batzuetan aukera izango du, ez, hor zerbait gehiago lortzeko. Energia hori behar du, dudari gabe. Bai, ez dakit indarra izango duten edo zer, baina fisiko aldutikan... Eta Andiusicen ekarpen ere bai, 2 puntu besterik ez. Kirsey. Erasoan. Ondo, hor, betiko jokalaria. Barkamera eskatu du. Maten duztula deus ere egiten. Baina gero, estadistikara begira jartzen zara. Eta akatsa hauek oso txiki bihurtzen ditu. Uste parte honetan egin duen bakarrenetako izango dela hori. Agian nahi zuen jokatu ez, jarraipena Sabanerekin, baina hor ondo defendituta zeukan mugimendu hori Bilbao Basketek azkeneko jokatzea. Sabane aipatu zula, Sabanerekin blokeo eta jarraipen horiekin hasi du Juventutek markagailuan ospa egiten. Orain Andusicen sarrera hori, Todorovicek bidea erakutsita. 10 puntura jarri dira Bilbotarrak. Alet, Anaren ordez berriz kantxara, Bidal, Sabanek jarrepena berandu, kanpotik Suttonek ez, aldaratzea Kolomek, 3 baten aurka, kontrazo argia dute Bilbotarrek, urratxak. Zekatxak. Hau, arkazina da, Bai, garria izan dira. Lastima gero, Suarez kantxara. Iruterdi, hirugarren laurdena bukatzeko, Kirsey. Juventutek presa hundiri gabe orain kudeatu nahi ditu erasoak. Ondo Marko Todorovic, errebotea Sabanek harrapatu du. Azeri lana eginez eta berriro Marko Todorovic. 3 faltarekin orari da orain lana betetzen. Kolon, falta, Bidalena da. Bai, horrela jokatu ezkionik uste dut etekina lortzeko aukera izango dela Bilbao Basketek, ez? Zabartu pixa bat, Bai, zabartu. Azkarrago jokatu, hor transizioan ere sufritzen du hor Juventutek. Badiru momentu batzuetan ondo kudeatuta daukala partida, baina behar bezala jokatzen baduzu noiz behinka... Juventud alakoa da. Eta hori irakurketa egin beharrean da Bilbao Basket. Bere burua hain azpiti ikusita markagailua, pixkanaka berriz ere hortxe agertzen ari da, 8 puntura. Fisikoa beharko du azkeneko laurdenean dudari gabe Bilboko taldeak. Bidal, Kirsey, zabaldu eginda Kirsey, lehengo leku beretik, hori labur utzi du, Sabane ere aurre hartu dio Herbelek. Hobeto gogatu da zegoen Andiusic, Kolonen huts hori etorri da, Sabane, eta falta berehala onartu du Mumbruk. Eta begira, 8 puntuko aldea, baina 2 kontraso argi izan ditu Bilbao Basketek, gehiago hurbiltzeko.
eta partiduan buru belarri sartzeko. Hor bai zentzudun jokatu behar dula, ez? Horrelako akatsak ezin dira onartu. Eta hemen Munbruren hirugarren falta izan da. Ba, utxartea dugu. Beste itxura aldaketa bat somatzen ari gara Bilbao Basketen gainean, eta hori beti ere onerako da, baina oraindikan asko geratzen da, eta gora berak ikusiko ditu, ziur naiz. Juventuten patxalaldia, susperraldia Bilbao Basketen, jarraitu beharra dago, 8 puntu besterik ez markara joan, hori dago desabantaia hori. Talde arrisku etxe duela ere, Juventutek. Gutxien espero ezunean, ba, gertatzen da. Horrelako jokoa egiten du, ez? Denboraldi guztian zehar, eta beti azaltzen da norbait, eta ausar jokatzen dute gainez. Berdin erantzun nahi zuen Munbru, Kolon. Asko nabaritzen da Herbel dagoen momentuan kantxan. Ondo tzidio Todorovic'i, ziurtatu indu jokaldia Marko Todorovicek, asistentzia Munbruk, 74 eta 55. Atzean behar du sendotasuna eta iraunkortasunez gainera Bilbao Basketek. Ondo Todorovicen laguntza hori, Kolon gainditu eta zegoenean, kontrarrazoan irteteko aukera du, ara Markoren korrika saioa, eta Marko bukatuko aldu, ez ba. Jokaldiak zen beretzat, Borgentzat baizik, Handiusizentzat baizik, talde batean gertatzen ari dena, ez da bestean gertatzen, Juventutek aukera horiek hobeto badiatzen ditu Bilbao Basketek baino. Bai, suerte apur bat behar du, ez? Ondo bukatu gaineaz aukera horiek. Esandakoa, Suarezek egin du, bestaldean gertatzen ari ez dena. Egiten duzun lan guztiak ero ez dauka ordaina. Berriz ere 12 puntuko aldea. Bai. Aukera izan du, ez? Hor 6 puntura jartzeko, eta berriz ere baita laura ere. Akatz gehiagi egin ditu hor Bilbao Basketek. Bi kontrazo argi horietan. Munbru, Bidalekin gelitu da, zigortu nahi du Bidal. Bi kapitainak aurrez aurre eta Bilbotarren kapitaina nagusitu da. 10 puntuko aldea. Ventura eta Malet, ze pasillo aurkitu duen estatu batuarrak, Zabane behartuta iritsi da eta Todorovic lortzen ari da hori errebostea istea. Bintzate, orain bai, Handiusitzen puntuak aspaldiko partez, 77 eta 59 eta Salva Maldonado Utxarte eskatu du berriro 8 puntura ipini delako ez, Utxarte ez aldaketak. Hobekuntza egin du Bilbao Basketek, erasoko errebotean asko nabaritzen da, bai Todorovicen lana eta bai Herbelen lana, eta dagoeneko 7 errebote erasoan lortu ondoren, eta erritmo aldaketa egin ondoren partidan. Sito Alonsok egindako bi aldaketa dira, defentsan gauzak estutzeko, geratzen diren 56 segundo betan. Latavius Williams eta Dejan Todorovic ipinita. Bai, bendikan jokaldi batzu ikusteko aukera izango dugu. Eta espada Marko Todorovicek laugarrena egin ez dezan, pentsatzen dut. Bere lana bete du, Marko hirugarren laurden honetan behintzat. Eta hain handi baten horregatik jarraitzen du bizirik Bilbao Basketek, Bai, Herbelen lana ere kontuan izan behar da. Ze penaz trabatuta geratu da Sergi Bidal. Oreka galduta, hortxe. Ez da erabat labaindu eta Williamsekin talka eginda falta Williamsek. Kurioso da Bidalen gainean gertatzen ari dena, ze partidu bat jokatuta ACB Ligan, ospa egin zuen, espaldi Gasteiza, urte asko jokatuta gero, itzuli da, hasi zuen lekura eta garai bateko arazo guztiak ahaztu egin dituzte zaleek, Munbrurekin gertatzen ez den esate baterako. Bai, ez dakigu ez, zergatikan daukan, handieste arrakasta Bidalek eta alderantziz ez, gorrotu izugarria diote, badirudi ez, armeietatik entzun ondoren gertatzen den Munbruri, baina egia da, hori gertatzen da. Jaurtikete libre asko ez ditu izan Bilbao Basketek, honekin 7 eta 4 sartu ditu. Eta Juventutek dagoeneko 21. Aldea dago, Biak utxegin ditu Latavius Williamsek. Beharrezkoa zituenean. Amaitzea hirugarren laurdena, 11 puntuko aldea, Malet.
Kolomen defentsa du, kanpora irten da Munbru eta lortu dute balioa eskuratzea. Gertu zegoen hor pasi hori banatzeko Malet eta ondo defentsan hor Bilbao Basket. Jokali antolatzeko Sito Kutxarte eskatu du, denbora nahikoa badagoelako, jaurtik eta aitieko gutxienez. Bai, lehen ondo irten zaio, ea aukera badokagun, ez, entzuteko, baina lehen jokaldi bikaina jokatu dute hor Munbru eta Raul Lopezen artean. Alex. Odelengo jokali hori taulan jota gero eman behartuten dagoeneko saskirak eta. Latavius. Danilo. Ok, mirad. Latavius, you fake the screen for Dejan. Dejan. Ok. Alex, screen for you. You fake, but you go. Danilo, come here. Danilo, come here. And the last player, Alex, for shooting a long day. Vale, ok. Vale. Está igual, ¿vale? Bueno, jokalia Munbru entzada. Bi blokeo eskatu ditu hor Sito Alonsok, mozketa egin behar du Andiusitxe, baina baloia Munbruren gana iritsi behar du azken finean. Ia 3 segundu geratzen dira laurdena bukatzeko. Gutxiago, 2 segundo. 2 segundo berri. Tira asko, Andusitxe mozketa torri da, hor da Munbruren alegina oso behartuta, eta ez da falta ezote duen jaso. Baina fortxe hortxe bilida, Amaitu da honen beste 3. laurdena, markagailuan beti da Bilbao Basket eta benetan balentria behar du markagailua iruli ahal izateko azkeneko laurdenean. Endesa Ligako 12. jardunaldian partiu bakarra jokatuta atzo Fuenlabradak irabazi zion Manresari, denboraldiko 3. garaipena Marilgo taldearentzat, eta batezi gainetiko partida guztiak jokoan ditugu dagoeneko arratsaldean Estudiantes eta Barçaen arteko partidua kenduta, beste guztia jokoan 3 euskal taldeak lanean, 8 minutu daramatzate Tenerife, markagailu berduta dute Iberostarrek eta Gipuzkoa Basketek, Laboral Kutxa Baskonia 2 puntudatik goiti da markagailuan Murtzian, eta aldiz, Badalonan eskaintzen ari gaitzaizkizuen partida honetan, Bilbao Basket majo sufritzen ari da, markagailuan betik delako, bigarren laurdenaren erritik aurrera, Juventutek pixkanaka aldeak areagotu egin ditu eta 10-12 punturekin horari da momentuz markagailua kudeatzen. Eta Bilbao Basketen aleginak oraingoz alperri 8 puntura bitan hurbildu da eta ezin gehiagora egin. 11 puntuko aldea 10 minutu. Aukera batzuk izan ditu, Bilbao Basketek 3. laurdenean, hurbiltzeko gehiago markagailua, baina akatsa nabarmenak egin du. Hau bakarri falta zuen, Bai. Hau bakarri falta zuen. Hau bai dela jokaldi leloa eta zorte txarrekoa. Ez du bat ere alde, Ez, lehen ere izan ditu akats batzuk, Anduizuitzen urratsak barnekaldi batean, Todorovitzen akatsak, saskirak eta errez batzuk barkatu ditu, eta oso ondo aprobetxatu ditu bere aukerak Juventutek, baino nire ikuspuntutikan aukera izan du, hor Bilbao Basketek hurbiltzeko gehiago markagailuan eta iristeko ondo azkeneko laurdenara, baino badirudi nahiko sendo jarraitzen duela Juventutek. Baik, erreboteak argatzen hor gertatu den moduan eta lortu du helburua. Baloia bere ganatzea berriro. Malet. Suarez gutxi dio berriz ere Devon Maleti, motz, labur, ernebilida Dejan Todorovic, 3 marran itxatxita gelditu da, Munbruren zain. Eta honeko Juventuten defentsa kokatu da. Ze transizioa edo hobe esan da balantzea atzeraka oso azkar egiten du Maldonadoren taldeak. Bai Juventutek eta horreko aurrez entrenatu dituen beste guztiek ere. Munbru eta Suarez, ies egin du Munbru, Suarezek txapela ipini dio. Beso luzea ditu. Baloia nahiko garbi ikutu dio, Ez dakit gorputza bultza egin dion edo ez, baina baloia garbi. Hor bai. Haze borroka dago hor, Dejan Todorovic eta Venturaren artean. Eta Ventura lurrean zela, aprobetxatu du Todorovicek, Kolonek eman dion pasea bukatzeko. Errestasuna dauka, Dejan Todorovicek erasoan jokatzeko defensan zaitasun gehiago izaten ditu, baina erasoan oso erraz jokatzeko. Kontuz honekin, Devon Malet.
Partidu atarian ez ditu lehendabiziko biak sartu, gero bat zeraman, eta hau momentu betan agertzen den horietako bada, zoritxarrez. Esan dizugu, Juventuten beste inor baino jaurtiketa gehiago egiten ditu kanpotik. Janarekin alderatuta, berak jaurtitzeko joera handiagoa dauka, Jana berriz, jokoa gehiago banatu, horrek ez du esan nahi erabaki ez dezakenik. Bor, Iaba, ez, Kolomek errebote hartu eta Maleten falta. Zerbait aldatzen hasi alda orain, errebote arloan, erasoan bidera matza da honeko basketek. Bigarren zati guztian asko hobeto ari da jokatzen. Erasoan dagoeneko 9 errebote lortu ditu, ez? Azkeneko honekin Bilbao Basketek eta hor pixkanaka hurbiltzen, hala ere abantaila nabarmena izan du lehenengo zatian eta oraindik jarraitzen du, ez? Hortan, baino, bueno, gutxienez parekatzen ari dira, ez? Erreboteko lan hortan. Hala ere, 10 jaurtiketa libre honekin, Bilbao Basketek, eta horietatik sartu 6 sartu ditu. Juventute berriz, 21 izan ditu eta 16 sartu. Hor dago aldea handia. Gainetekoan zenbakiak ez dira hain ikusgarriak, hau da, oreka desente badago. Desoreka berriz, jaurtiketa libreen arlo horretan dator. Ventura, ondo ordeian, denbora jaten ari zaio Juventuten erasoni Bilbao Basketen defentsa, alabearrez jaurti beharrez Sergi Bidalek, errebote hori urrezkoa. Ondo itxi dute, beltzezko gizonek, gaur zuriz ari dira, etxetik kanpora, Kolom. Williamsek blokeoa eskatu du, baina jarripena uste behar baino lehenago indula. Eta Miraiez Ernest Ebilen. Kolom gelitu da bakarrik, ez. Errebote horren bila, azkenik Dejan Todorovic ez, Ventura. Nagusitu da. Kostata, Etzaio erra xipini behar Juventutik. Lan hori, Malet. Kanpora zabaldu, Suarez. Ez da zuzen hori errebote hori. Williamsek harrapatu kontra argia. Kolome dauka, falta ere hortxe zaintzen ari zen. Balio du saskiraketak. Hor bi gehi batekoaren bila ari zen Andorrakoa. 8 puntura berriz. Eta badago denbora. Bai, abiadura honekin ikuste eta aukerak sortzen dituela, ez? Partida nahazteko eta hor etekina lortzen du Bilbao Basketek. Burua bera Bidalek, ara, Williamsen falta, alde batean gertatzen ez dena bestean bai. Zoritxarrez. Barnekaldi guztietan zerbait lortzen du. Bai. Eta hortikan sartzen dien bakoitzeko, parte honetan etekina lortu du, esango nuke 85 Juventutek. Aurten 500 partia beteko ditu Endesa Ligan, ze honekin 480 daramatza Sergi Bidalek. Beste historitako bat, historikoa. Kolon. 500ko aurkitu du Sito Alonsok. Borge behar du saria, ez. Bi aukera izan ditu laurden honetan, bietan kale. Apustu ari da egiten iruko marratik. Sito Alonso, baino ez zaio ondo irten, orain arte. Monbruk eragotzi du Maleten alegin hori. Eta normala da, Maldona horla ikustea ze Maleten pase horrek etzeukan zentzu askori. 3 falta ditu Herbelek, minutu asko aulkien eserita. Eta azken txamponetan indar guztia behar ditu, energia denak, Sito Alonsoren taldeak. Atzen hartu dute, bai, Marko Todorovic eta Herbelek. Horrek egin behar du lan Maleten gainean. Ez, errebote Herbelek hartu. Presarik ez dago eta partidu ez dago galduta. Hori buruan sartu behar du Bilbao Basketek. Bel, baloi eske Munbru. Ze borroka dokaten Munbruk eta Sergi Bidalek. Horre Marko Todorivicekin jokatzea zen egokiena. Ze laguntza etorri zaio Munbruri. Malet. Hemendik azkar ikusi dugu aukera, baino agian hor behek aldetik ez da inerreza, Ez da ikusten ez. Urratxak egin ditu Maletek. Izan dira, bai. Hala ere txapela zen garria, Ondo iritsi da hor Tobias Bor. Malet kendu eta Janat, ez da egitze zein den arriskuagoa, edo arriskutsuagoa. Minutu hauetan. Eta Raul ere kantxara.
Kolonen beharra izango du Sitok azkeneko txampa ez, babiak ditu kantxan hori da. Hiru txiki eta bi handirekin ari da orain, Mumbruri atxedena, Todorovic baloi hartu hor. Azpian jaso du falta bai Miralles berehala onartu du. Ez dago garbi, Ez, ala ere aldea mantentzen du, ez, aurrera joaten dira minutuak, atxeen aldiko abantaila mantentzen du Juventutek, baino sensazioak alakoak dira, ez, badirudi, bi hiru jaurtiketa eta defensa pare bat egin ezkero aukerakin izango dela, ez, Bilbao Basket, baina ala ere sendo jarraitzen du Juventutek bere lanean. Bukatu baldo jokaldia, Herbelek borrokan eta falta erasoan laugarrena. Pena da, ze berriz diote, alde batean gertatzen ari dena, ez da beste horren beste gertatzen bestaldean. Juventute jokaldi hauek bukatu egiten ditu. Bilbao Basketek berriz ezin. Talandu du ondo da Marko Todorovicek. Ze, haren bilari zen, bere taldea. Utxartea, markagailuan, aurrete jarraitzen du Fiat Juventutek. For shooting or for passing the ball inside. Bai, jauna ez da esperantza galdu behar eta San Tomas egunean gutxiago. Txistorra agian ez dute jango badonaldean, baina biali beharko dugu zerbait, ez? Azkeneko txampa honetan, ze oraindik badago zer ikusia, nire ustez behintzat, ez dakit, ze irizpide duzuzu. Ados nago, nik uste dut hor Sito Alonso kardurak hartu dituela, ez, bere gainean jokaldiak aginduz, eta, bueno, nahi du zerbait gehiago, ez, gogortu defensa eta jarraitu haindikan konfiantzaz, ez, iaia, 5 minutu eta 40 segundu gelditzen dira, eta, jarraitu egin behar du, ez, egia da, asko zigortuta dagoela, barneko joko hortan Bilbao Basket, baina hala ere jarraitu behar du. Jaten ari zaio denbora berriz, eta irten bidea nahi zuen Bidalek hartu, aurkitu, baina ez da hori gertatu, eta defentsak behartutako jokaldia izan da hori, jaurtik eta hau esan da. 76 eta 75, 3 txiki eta 2 handi. Sistema horrekin ari da partidura itzuli nahian Bilbao Basket, Herbelek ez. Todorovic iritsi da. Hor dauka horrez aurre jokatzeko parada, baina atzera. Kanpotik. Aurkitu du posizioa Herbelek. Zut ondu aurrean, argiketa indiote, mozketa, Tobiasek hasi. Eta lastima paso hori zuzen iritsi ez izan. Zenbat aukera momentu aproposeo larri hauetan. Bai, eta badirudi jokaldi egokiak direla, momentu batzuetan, baina esan dezuna, ez, erdibitutako baloi guztiak ez ditu lortu ondo jartzea Sito Alonsoren taldeak, eta gian horregatik gana, ez, ari da galtzen. Momentu batzuk izan ditu, ez, hobeto iristeko, baina hala ere ezin. 10 puntuko esia. Ana. Bidal, tardura honek hartzen. Ez da damutzen. Itzuli du baloia, legez gainera Raul López, baina Venturaren eskuetara. 14 segundoko jabetza berriro Juventutek. Eta denbora aurrera doa, Hanat. Rochesterekoa bertatik jaurti, ez, errebotea itxi egin du Herbelek. Pare bat saskiraketa eta bi defentsarekin, Bilbao Baskete sartu daiteke buru belarri partidan. Baina hori gertatzen den, orain artean sortea bizkarra emaman dio ere. Bigarren zati guztian asko hobeto ari da, ez, defensako lanean eta erreboteko arlo hortan, eta horrek ematen dio aukera. Maixua ondo sartu da taula azpian, baina ez du bukatu jokaldia, Raul Lópezek. Janari falta egitera joan da zuzenean Borg eta Mumbrú ipiniko du edo itzuliko du kantxar honen bestez Sito Alonso. Eta Raul López ere kexu epailearekin, ez, nik uste ez falta egin diotela, ez dute zer pitatu. Eta hor, Borgek ikusi du aukera, ez, transizioak gelditzeko falta egin behar. Egin beharren zen. Hor da aldaketa, bosteko berriz ere egituratu egin du Sito Alonso, Borg kenduta. Hanat, blokeoan gelitu da Raul López. Venturak barrura pasea, Miralles aurkitu du, Mirallese buelta eman, behartuta, errebotea itxi dute. Bilbotarre, Kolon. Partida jokatzen ari da gaur. Berriro, Real Madrilen aurka egin zuen bezala. Hori bai, gaur puntuak sartu egin ditu, Mumbrú. Kolon, Todorovic eta Miralles. Zaskitiko zurruti dago. Urrutitik Mumbrú, taulan lagundu nahi zuen jaurtik eta hortan eta falta Todorovicen alda edo Mumbrúena. Hanka erabilduako Mumbrú giruditu zait, Mumbrúren zada, Nik uste hori zigortutu dut. Bai, hanka luzatzeagatik.
Eta protesta itegatik gero, ez da egit. Isildu geratu da, baina... Teknika egon da. Bai. Agian teknika txitori, Mumbruri falta eta teknika txitori behar da. Bai, ze Mumbruriren falta da, pesetore esaten ari dialako. Hor da, hanka luzatu denez, hori legez kontra dela iritzi dio epaietako bate. Kostazaila ere, ze beste biak, eta uste dut arrazio daukala Sito Alonso. Arazeme momentuan iritsi den erabaki hau, markagailuan 6.11 puntuko aldea dagoenean. Eta jaurtik eta libre horrekin orain Juventutek 12 ditu. Vamos a jugar 20. Abrir el campo, repito. ¿De acuerdo? Abrir el campo, atentos, cuidado si pasan por dentro. No queremos triples aquí, ¿eh? Si no contratan, sacamos de banda después del tiro libre. Zona. Sacamos, tiro libre y banda nuestra, Es banda nuestra, ¿de acuerdo? ¿Qué pasa? Egia esan, partiduak hartu duen patua bigarren laurdenaren erditik aurrera Juventuten alde ipini dira gauzak, eta dena alde izan du, sinistu ere sinisten duelako, badalaunako taldean. Bai, ala ere akatxiki horiek ez ematen diote aukera Juventuti jarraitzeko agintzen markagailuan. Eta baina ere beste teknikaren bat izan da edo. Bai. Baina, hemendikan jakitea zeni, hemen hasi beharko berriz ere ordenagailu barakatzen. Hala ere hor Salva Maldonado baina egin du ez, irekitzeko kantxa guztia, kanpokaldean jokatzeko, usteko hor aukerak buruz jokatzeko eta hortan saiatuko dira. Teknika Mumbruri bai, beste teknikan hori, egon balin badar, Bilbao Basketek, Mumbruri bat, eta aulkiari beste bat. Hori da. 15 puntu, Raúl, bete-betean, 80 eta 68. Partidu honetan sartu den bigarren hirukoa. Azken 3 minutuan sartu da badalonako neurketa. 11garren ez ari dira indarrak neurtzen. Orain arte garaipenak eta porrotak banatuta dituzte bi talde hauek eta gaur garaileak. 6. Garaipena eskuratuko du. Gau aiztetu hain digan ulertzen, Nik ere ez. Jokaldia. Nik uste hor bidalen punteaketak desorekatu egin duela Mumbru. Falta eta ondoren protestaitegatik teknika. Eta gero Sito Alonsori beste bat. Raúl. Ardura hartzea erabaki du, 5 puntu jarraian. Eta hortxe dira berriz ere beltzezko gizonak. Azkar jokatu berdu Bilbao Basketek, nahi bat imadu urbindu markagailuan. Dudari gabe, Dida 10 puntura berriz. Hortik aurrera egitea zailagoa zaio. Hanak, nire izen blokeoa ze baliatuta. Baloia barruan ipini du Sergi Bidale, kanpora zabaldu, Ventura, nahikoa denbora. Berez jaurtitzailea da, baina hor utxa. Eta oraindik bizirik jarraitu nahi du Bilbao Basketek. Azken txamponetan 2 minutu baino ez. Raulek jokaldia egindu du, Mumbru. Janarekin geratu da, pasea ona da azkarra, eta ara, saria. Marko Todorovicek azkenik lortu du, bila eta bila aritu den egoera. Pase zoragarria, Mumbruena. Azkarra. Bai. Dena den, Mumbru ez, Raul Lópezek emandako eginduaren ostean etorri dau. 8 puntu jaurtik eta gigarri izango du Marko Todorovicek, eta Salvo Maldonadok ez du Donostian gertatu ditzaion aurreko astean, errepikatzea nahi nun bai. Badirudi nahi duela hobeto kodeatu ez, jabetza luzeagoak aldati madu eta defensa gogortu. Hala ere, oain zalantzak ikusten ditu, Salvo Maldonado ikusita gertutzen, ari zaiola marka joan Sito Alonso ditu. We take our risks now. We are defending. Especially if Miralles is playing. We are Komeriak izan ditu Bultorekin. But the man who is with Ventura is allowing the shot
Vale, is allowing the shot in the first 10 seconds. But clear. If they play pick and roll, Ventura is here and you are here, leave your position to play a double team. No, él sabe lo que tiene que hacer, ¿vale? Sí. Luego, rebote todos, pase lo que pase. Si meten, tengo tiempo, tranquilo. Hori da horrela kontrenatzaile bat eukitzea, Sinisten duena azken momentu arte. Eta gainera hori kutsatu egiten du Sito Alonsoak. Nik uste jokalariareneko argi daukatela, bendikan aukerarekin direla, partidan sartuta. Azkar jokatu ezkero, eta gero, jokaldi guztiak daukate garrantzia, momentu hontan, jaurtiketa libre honek, eta gero defensa hon baten bidez zer egin behar duten, hori aipatu du Sito Alonso. Igarria sartu behar, Marko Todorovicek, hala da, 11 puntu eta 10 errebote, zenbaki bikoitiak, Montenegrokoak. Minutu eta 46, 7 puntu aspaldiko partez. Markagailuan, kostaintzaio 8 puntu gozi hori gainditzea. Eta orain Juventud, behartuta, neurri txiki baten, erasonetan asmatzea. Kontrakoa nahi du jakina, Bilbao Basketek lortu. Hanak, Todorovic irten zaio, Kolonekin gelditu, behartuta da hori jartiketa. Horretik denbora badago. Eta horretan sinistu nahi dute Sito Alonsoren. Raúl, magoak du baloia eskuartean. Mumbruk eskatu, ez dago mozketari gor. Ea ze sornen dagoen horrer. Kolon, kanpora zabaldu, betik baloia gora Mumbruk. Ara! Lauro gehi eta 76, oraindikan ikusi behar duguna. 4 puntura Bilbao Basket. Minutu bat. Berriz ere defentsa beharrean. Sutton. Zabane bidea egindu dio. Baina nahiko lana dauka horre, Sergi Bidalek, Herbelen markaketarekin, Mumbruk irten da, defentsa ez da txarra, Kirsey, honek erditik banatuko aldu, partionetan gertatu denarekin, lortu du, horre, arnasa ematea bere taldeari, Tarik Kirseik. Bine eta berriz, barnekaldiakin etekin izugarria lortzen ari da Juventud, eta baina ere horrelako jokaldia ikusteko aukera izan dugu, buruzko jokaldia, barnekaldia oso bigun, defensa gainditu du, eta baina, Raúl zeukalako aurrean. Bai, aldaketak sisteman bidez lortu ditulako hor Juventud. Ondo kudeatu du, azkeneko erasoaldi hau ikusita zezuzen, ari zen defenditzen ordu arte Bilbao Basket, azkeneko jokale. 6 puntu gualdea. You got caught right there, you gotta see where you meant. You were down here, your man had gone open, you got confused. See what I meant right there. No damos gol, no damos faltas de tiro, no damos faltas de tiro. Gaur egun albistegia berez eta honeko ikusten egon behar zineten, baina gaur badakizute ETB laun Urtzia eta Laboral Kutxaren partio eskintzen ari garela era berean eta neurketa amaitu bezain pronto joko dugu albistegira. 2 minutuan sartuta bai dago Badonako partida. 6 puntuko aldea du Juventutek. Eta garaileak neurketa honetan esan barra dago, kopa begiztantatzen izango dela, 9. garaipena lortuta. Lastima, Kirseyren jokaldi hori, defentsa ondo hasita zegoen, baina bukaera hortan, desoreka ikusi du Nirgean nun zegoen. Jokaldi azkarra behar du Bilbao Basketek. Mumbruk eta Kirsey. Bada zuzenean, Mumbruk, falta Kirseyrena da. Bai, eskua sartu du. Nola daukat, xingola. Era bat okertuta. Lastantxo jasau duelako. Espada. Bilaurtiketa libre ditu, Alex Mumbruk. Hau, partidat hasieratik errepikatu da. Bai, eta berriz. Ari bostaxo lala ere. 11 jaurtiketa libre besterik ez Bilbao Basketek gaur. Amabitik 7, orain arte. Eta Juventutek 24 egin ditu.